Lagunak, gaurkoan honezkero basaburua atzean utzi eta Orokietatik Malerrekan barrena bagoaz, alde batera utzi dugu Leitzaran eta Doneztebera bidean zenbat kontu interesgarri, natur paraje eta kontu historiko. Besteak beste, hauxe bera, Lehurtzako urtegia eta inguruko paraje natural ederra. Zatozte, ezagutu eta gaurkoan esan da bezala, Malerreka, Orokietako gainetik hasita, bagoaz Doneztebera. Guazen Lagunak! Guazen guztiok ez darria bustitzera, geldi aldi motz bat eta berriz bidera, gurpila sutan dira suzirien antzera. Gurpila sutan eguzkia paea. Maldan bera zoaz, erruberari bultzaka, erru ezberdina da, errubera. Erruak bakar erru dantza, erruak soilik du erruaren antza, zer izan zen lehenago. Errua edo arrautza, eta errurik ez balitz, bizitza balitza bia, dena bere kabuz balebi, kulparik ona ez ekarri, nirekin ez konparti. Bizikara larru horririk, gaurkoan Euroelo bideari segida emanez, bailara berriak ezagutzeko aukera izango dugu, edo akaso beste ikuspegi batetik ikusiak izango direnak. Izan ere, Doneztebera bidean Malerreka zeharkatuko dugu Saldiastik abiatuta. Bide honetan zehar gainera, hainbat toki ezkutu, ezain ezkutu eta historiko ezagutzeko parada izango dugu. Izan ere, ez da ez ahaztekoa, Dona Maria eta inguruko Erdiaroko beredorrea eta Doneztebera bidean aurkituko dugun beste hainbat paraje. Tira, gaurkoan, Saldiastik Doneztebera bagoaz. Erruari erranez berriz, errua diat erruki. Errua errunduen, erruduna naizenik ezerra. Errua errunduen, erruduna naizenik ezerra. Errubera bat da, eta doa maldan behera. Erru ezberdina da, errubera, horregatik diotxu zera. Arbolapean behar zaitut lurpera, ez lurpetik atera, ez itzuli etxera. Gizon errugabea, pausajea harin, emakume errugabea aixe dabil. Erruaren azitik dator gorantza, zer izan zen lehenago, arrosa edota arantza. Erruak dauka matriuskaren antza, haundiak barruan, txikiak dauzka. Errua errunduen erruduna nina izenik ez erran. Uasta! Uasta! Errua errunduen erruduna naizenik ez erran. Errua errunduen erruduna naizenik ez erran.
ohiko moduan, baina badakizue bide bazterretako jendearen ohiturak eta egunerokoa ezagutzeko parada izaten dugula tarteka. Errepideak bizikletaz hori du. Abiadak bestelako geldiunak egiteko aukera ematen digula. Eta inguruotan egunerokoaren berririk emango digun inor, baote da. Iepa! Kaixo? Zer zabiltza? Ba hementxe, bidian, bide berdetik pixka bat atea eta, baina hemendik pasagabe ezin utzi. Zertan zabiltzate? Bueno, ikusten da garbitzen, baina baratzan lanian ibilita, ez? Bai, baratzan landian ibilita eta tipulo batzu jaso ditugu, eta kalabazinak eta pixka garbitzen, etxea txukun emateko. Zemuz bizi da bat hemen, Elgorriaga inguru hontan. Ba, oso ondo, egia esan. Oso ondo, lasaitasuna, baratza... Bueno, eta girorik ere zaizio faltako, ziur. Ez, hori ez. Hemen ostatu badakagu eta hor kuadrilla eharra juntatze gea. Bueno, gaur balneariotik ez gara pasako, baina Ameriketako bizimodua, hartzaiak, hemen migrazio asko ondu da, akaso gaur egun bestelakoa, baina garai batekoa. Nondik jun geintezke? Bira dakazue, bai, bira. Zubila pasa, bai? ezkerra eta jun, eta balneario aldea jutezea, eta balneario parian dakazue museua. Bale, ba. Bale? Bueno, ba, animo lanian. Hoi da. Eta usta ona atera dila. Mila esker. Ondo izan. Bai, Aio. baina, agur. Gorostietako gainetik behera saldia zigarota behintza labaien, Leurtzako urtegia, urrotz inguruan, oiz, eta aipatu dizugu Dona Maria eta Gaztelu. Erdiaroko dorreare bidean topatuko duzue, eta jeitxiraren bat edo beste ausartenentzat ere izango da bidean. Donezte bera bidean esan da bezala, Eurobelok malerreka ederki erakutsiko digu. Heldu gara ikusten duzue, aurkitu dugu azkenik, malerrekatik Ameriketara. Bastandik ere bai, akaso kasu batzuetan, eta gaur azenolako plazerra Tomas eta Luziorekin egoteko. Egin dezagun zertxo bait atzera, Ameriketan izan zineten biak, Tomas, nolatan eta nora joan zinen? Bueno, historia nahiko luze da nire kasuan, baina, bueno, herriko jendi joan zelakuz. Herriko jendi bat, nik fabrika baten ikin lana, 12 urte lan egin fabrikan. Baina nahi nuen herriko jendi, nire garaiko jendik ikintzun zerbait egin. Porque ni mini txikitik 11 urteken eramen urten kanpora eta orduan niretzat zantzu zen oain esaten da trauma edo holoko zerbait ez. Eta Ameriketara nora? Eta Ameriketa Zubitarra joan zer elgoz. Nintzen Zubiten bizi momentu horretan, bino nola Zubitarra joan zeren, pues nik Zubitarra egiten zuten zerbait egin nahi nuen. Orduan joan nintzen. Nora? Colorado, Utah, las montañas rocosas. Eta? Eta, bueno, pues, arruntun ge. Hombre, hasieran pixko nahiko, bueno, ustez joan nintzen nahiko prestatua mentalmente, bino egoera... Uste baino rokosoagoak. Bai, ez? Bai. Eta zenbat urte egin zenituen, hartzailanetan? Nik gizan gutxe. Nik kontratu bat egin nintzen 3 urteko, eta ontzen nintzen kontratu eta 9 hilaute gehiago. Bino joan nintzen bueltan tortzeko. Bueltan tortzeko urte konkretu baten tortzeko eta torri nintzen. Asko izan ziren edozein kasutan, han geratu zirenak? Ba, bai, porque gutxo biti nik uste 50ko gutxo biti erdizka. Eta baduzue, harremanik, garai hartan, han bertan geratu zirenekin, ala harreman horiek urruntzen. Nik ez. Ze gaur egun akaso gauzak gertuago daude? Bai,
Nio telefonuz, por ejemplo, deitzen zo, eta inglesez konteste mazute, ja, se jodeo. Ja, ni utzitzen hau, pixkot ikasun inglesa, bina, ja, badere, kasi 50 urte etorri nintzela. Eta esperientzi hura, gorde nahi izan duzu, hemen daukagu museoa, ederraskoa. Bai, Eta bai. nolatan egin zen hau? Hau suertatu da, eta, bueno, 2006-tik hasita do, urtero egiten da bazkari bat, hartzai bazkari bat. Eta, bueno, joten gara, pues, han biletako eta urbiliko jendia, ez? Eta, bazkari hori egiten den lekuan, egiten da erretatu biltzen dira, eta egiten da pixkota erakusketa txiki bat. Eta, gara, hori hemen bazkaririk izain, nio zaintio dugu kasioa, bueno, gara elkarte bat, edo ez da gino ditu. Uste dut elkarte ere, ez da seguro, bueno, uste dut baiet. Eta orduan, ate zen zera, aukera, Elgorriko herria ari zen errota berritzen, bere hori zen, eta berritzen ari zen. Eta orduan, soziedad ere utzi dugu 10 urterako. Eta orduan, min erretatu bilu gintuen, eta ondorio hau da. Garrantzitsua da, gaur egungo belaunaldiek, edo beste garai batzutakoek ere, jakitea, orduko bidaia luze haien berri, lanera eta askoren kasuan bizi berri bat hasteko bide haiek? Bueno, gu mine hoten gara, karo, min voluntario hoten gara txandak egiten. Guztu dirurik. Garai hartan ere. Eta orduan, bueno, etortzen di jendia, interesek entortzen bada, bueno, jende hori etortzen da interesek beste batzuk ez dakit jeusere, jeusek ingo etortzen dira. Eta gara, hori zailego da adieraztea gauzak behar den bezala, alde nokin aikia, porque garo, Akaso jendeak ulertu beharko luke, gaur egun migrazioa zain beste hitz egiten den garai hauetan, euskaldunok ere pasagarela, bidai luze eta arriskuz, eta zerotik hasi behar horretatik ere, zeren hizkuntza bera aipatu duzu. Beste zibilizazio bat, ezta? Han bentaja zen, han guardiek mingo hizkuntza berdin ikentela. Bueno, hori beti da abantaila bat. Eta gainera, denboraren poderioz, oi hartzunen edo zubietan antzeko hizkuntza baita ere. Baita ere. Ederki, gonbidapena luzatuko zenuke, ona etortzeko? Hombre, durik gabe. Zein da arrazoia ona etortzeko, gerturatzeko? Hombre, pixka gure historia jakitiko, ez? Bete ez dela hola zantxo, oain izautzen duen mozala. Eta bueno, mundu guzian gauzak aldatu izaten dira, eta hemen ere bai. Eta gara, gu gara bete sandena gerra ondokuk. Eta gara. Gerra ondoan goze asko zegoen, ez? Bai, esaten ez gu berandu xeuk, gara. Baina, bueno, hor pare. Baina sosa gutxi, bai. Baina ordokok. Eta orduan, pues bueno. Eta interesante bete da gauzak lekuko gauzak jakitea oso interesante da. Nor garen jakiteko. Bai, eta hori leku guzitan pasatzen da. Luzio, Malerrekan gaude, baina zuk bastandik egin zenuen, bidai luzeura. Ze urtetan egin zenuen? Zenbat urte zenituen? 18 urte. Eta arrazoiak, pentsatzen dut lan bila, bai, baina ze giro bizi zenuten 18 urte? Nik anaiak bazoiten bortza anaia banitu nan. Bost anaia? Bai, zendu ire zei. Orduan joan nintzen, anaia garraiten zezen joateko zela lana eta diru arei da bazten zela hemen behinak gehiago. Hemen ezen lanik eta dirurik ezen hemen. Eta nora joan zinen? Kaliforniaraz, Bakersfield. Eta? Aizongi, bai. Bai? Zenbat urte? Bereizi urte inizu duen igan. Eta? Joan nintzen hartzen jendeko kozina jateko prestatzera rantxo batera. Han nitu 4 urte. Eta gero handikan 4 urte nituela kontratuan analitzen. Baina 4 urte, 3 urte nituela gateizen lege bat karta berdein eta nabiazionen gelditzen altzenen zorri gabe. Eta orduan itxuretin nuen hemen, eta berri joan nintzen erat.
Baina handikan joan nintzen lehenko lekura, nintzen Bekezpilat, restaurante batera. Aha. Eta nintu bestela urte. Beraz, gaur egun entzuten dira ba, migrazio arazoak eta irregular, zuei ere tokatu ezta? Halako trampatxoak egitea eta anean lanean aritu alizateko. Ni gauzon eskualdun ziren, baina bidean mendik bateko arazoak ziren, Hemen batzen zakuten kartel bat zintzilega, eta aireportuetan gure erakurtzi eta eramaiten zituten, ezkinan solas egiten, dena inglese. Ingelesa, baduzu gogoan zerbait, ala galduta honezkero? Galduta bat. Orduan pixkoa egiten ginen, baina 50 urte gehiago hemen gaudela, pues. Asko izango ziren, bertan geratu zirenak? Bai, bastante. Harremanik mantendu duzue? Bai, batzukin bai. Baitu bi lenguzu angelituk. Bai. Eta, zer iruditzen erabaki hura? Zuk akaso hartuko zuen bertan geratzekoa, aitzultzekoa? Bai, kasik, gutxi falta nun, Bai, baina azkenean, nahi dena torri ziren, eta, bueno, ere jo nintzen, baina... Pentsatzen dut horrek bizi aldatzen dizula goitik bera. Ba... Ez? Gaur egun bidaiatzea... Gaur den egunean ez, gaur den egunean ere... Ez da. Eta oso bozina torri nintzela. Hartuko zenuke erabakia berriz, bertara joateko? Ez. Ez. Biziten bai. Gogorregia, ez da? Gogorregia. Baldintza horietan... Aldatu dero izugarria. Leheno eskualduna zen pilo bat, horre ez da. Gehienak xagarrak ja hildu dira uniz, eta beste gelditu denak ez direlen bezala juntatzen elkarretara. Pentsatzen dut horrek eragina ere izan duela bailara hauetan, bai Malerrekan, bai Baztanen. Honezkero, belaunaldiak aurrera joan dira edozein kasutan. Garrantzitsua da, halako museo eta historiaren lekukotza hau partekatzea. Akaso belaunaldi berriek ez dakite ondo, ez? Aurreko belaunaldiek ze sakrifizio egin duten, edo? Ba, biosiet oroitza bendan bolita da, nero iduzen zen baiet oso bolita da. Eta jende askori gustatzen zaiote. Eta egindako alegina, ez da? Bai, zer egin dugun, eta zer sufrimentuek, nola bakarri dadiak, mendien ardiekin bakarrik eta egoten ziren, da, horra zen, Bizimodu horra da Hartzaiarena eta ere gehiago Ameriketan, ez? Ba, oso gogorretzen zen hori. Nintzen asko ondo ardiekin, baina, bai. Hartzai edo Hartzaien inguruko lan kontuetan, azkenean zeregina, ez? Bai. Sektore berbera. Gonbitea luzatuko zenuke bertara etortzeko? Ze ziur asko izango direla bizikleta hemen ingurutik pasako direnak eta arrastorik ere hau dagoenik. Merezi bezta? Bai. Gure historiaren jabe izatea garrantzitsua da. Ameriketara joandako belaunaldi haien lekukotza gordetzen duen museo txikia da hau, baina bere txikitasunean handitasun handia du oroimenari dagokionean. Elgorriaga, Ituren, Zubieta, uraren bideak lotzen ditu guztiak, eta herri inauteriengatik ospetsu diren arren, uraren bide honek badu bere xarma eta bere ekarpena. Museo hau, barne noski baietz eta museoarekin batera, lekuko bizi diren partaidena ere. Eta azenolako zorteak geurea gainera, pentsa, Malerrekatik Ameriketara eta Ameriketatik Malerrekara. Zer moduz? Bueno, bizitatzerat hori familia eta mazteariak usteko nuntit horretien ere ama taita. Ama, Ipar Euskal Herrikoa, nongoa? Zaro Frantzian. Eta aita Azpilikueta. Azpilikuetarra. Eta, han jaioa? Han sortua? Ni Kalifornian sortian naiz, Kalifornia, baina non? Bueno, Bakersfield, Kaliforniati anti pushkat hori herri txar batean, Kuyama, Kalifornia. Zure aita Hartzaia? Ba, gantzen hemen sortzi urtetan, eta han Osebainako lanerat, eta Berrota Mabian, bai, eta gero antxe lanian azan zen, Osebakin, eta gero berardiak edo zizuen, eta pasuzun bizia
Euskal Herriarekin, bere bailararekin gogoratzen zen, Na, bai? eta, hemen, ezen torri unatan itzaldiz, beti bere ardiekin. Lan asko, ezta? Beti ardiak maitezun, eta, Bai, eta garai batzutan bidaia luzea eta garestia. Gaur egun, akaso ez hainbeste. Eta zu askotan etorri zara honat, ala lehen aldia da? Ez, hoi dela, en 84 torri nizan. Eta ordutik ez zara etorri? No. Ze sortea gurea? Ongi? Den ongi, eta... Epozik? Eta, familia kusterat, eta horre ibilea da hartzain eraitainako, elgarrekin azangin lanian, eta... Bazarete, ez dakite, baduzue anaitasun bat, ezta? Hartzainen artean, edo eta hartzainen inguruko bizimodu horretan, urteak pasata ere? Eta... Ederki? Ni difentsión izan, nian sortia eta hartzain aitainako zen, baina zu ardiekin ibili zara, baita ere aitarekin, ezta? Amairu urte nuen eskolatia eta, bizi guzia ardietan izan, tipi-tipiti. Baina gero eskola... Baina hori hartzain izatea da? Daike, ala da. Bai, ezta? Eta gero, egin nuen amairu urte eskolatia eta gero, pese lama beste lan bat. Eta, kambiatu zen puxka. Badaude, gaztek egiten dute ardiekin lan edo desagertu da? Gutxi batut nik askiri pare nire adinak. Baituzu, Aitina baino ardietan, beren ardiak tuztenak, baina difentsio da bai, ez da lehenko... Lehen asko zen, ez da? Lehen asko zegoen. Lehen anitz ardia zien California eta hori Utah eta hori Colorado arna, Nevada arna, hoi gutxi. Ez da tokik ere ibiltzeko, haziendakin nahi zon. Pena bada, ez? Eta aipatu dugun bezalaxe, emakumeri gabe hartzai lanak ere ezingo lirake. Azezorteak geurea gainera mendiburutarrak gaur hemen harrapatu ditugula, Pedro Mari eta Krisi. Eta galdera, noski baietz, baita zuri ere. Senarrak esan du, zuk eskatuta Europa aldera, baina zer moduzeko bizimodua Euskaldunekin batuta? Wonderful. They're great people, a good family, and I got lucky. Bai. Hala ere, ezagi galdetu izaiokizun, hartzai lanak gogorrak dira, eta pentsatzet ere zuen bizimodua ere lan asko egindakoak izango zarete, ez? At first it was hard, and then when we had our two sons, because Christmas time, the sheep still have to be taken care of, all the holidays, but you just learn, we had our routine, and it all worked out 32 years later. We're still here. Euskal Herrian, pozik, gustatzen zaizu inguru hau, espero zenuena da? Unreal. I can't wait to get home and show the pictures. Beautiful. Green. We don't have anything green now. Krisi eta Pedro. It's dry. But no, there's just so much to see. It's incredible. I love it. I'm lucky I got to come. Krisi eta Pedro Mari, bidaia ona izan dezazuela, eta itzulera ona baitaren Malerrekatik Ameriketara. Jarri musika eta emaizkidazu gereziak ahora eskuak dira lehen ukituarekin igotzen dutenak arbola eta gainean zue batek ban. Gaurkoan Malerreka maldan behera ezagutzeko parada izan dugu, baina argi maldagora ezagutzeko aukera ere baduzuela. Bi eratara, Donestebetik Saldia saldera egin dezakezue bidea edota alderantziz, eta handik berriz ere Irurtzun aldera edota Plazaola aldera zergatik ez. Malerreka toki ederra eta sorgindua ez dugu zalantzarik horretan. Donestebe herri dotorea topatuko dugu bertan. Hainbat mendi aldamenean dituela.
Mendaur da nagusia. Baina gehiago ere badira, eta argi, Bidasoa ibaia ere gertu dugula zain dugu, noiz helduko ote diogun ari ere. Nola ote da posible aurreikusita zena, tripa beteak kintalere penaz. Ardiak lerroz lerro mendi maldan eskapo, tan nizure gibeletik zeharo. Haunitz maite duenak haunitz sofritzen du eta ez galdetu zeren ez dakit zertaz. Xoratuko zara, maitia, xoratuko zara. Iepa, lagunak, gaurkoan uraren soinu ederra hau entzuten duzuen bezalaxe, uraren bidean barrena bagoaz, baina Bidasoa aldera ekin aurretik aipatu nahi dizuegu uraren bideo eder askoa duzuela Donestebe eta Elgorriaga artean osteratxo egiteko oinez bizikletaz nahi duzuen moduan, baina inguru hauek ezagutzeak benetan merezi du. Edozein kasutan gaurkoari amaiera emango diogu, baina Bidasoaren ur hauen bidean segituko dugu baita geuk ere, Baztanaldea, Orabidea eta noski Bidasoa aldea eta Gipuzkoa eta Lapurdi arteko bide naturalaren baitan segituko dugu, nola ez, Eurobelo errepidean barrena. Tira, zatozte geurekin saio gehiago badituzu eta aurrean, eta aitzakerik ez gurpilak sutan jartzeko, zatozte geurekin ongi izan laster arte lagunak. Eta berriz bidera